Aste berezia datorkigu, Ileski. Oso berezia. Etxeko txikienekin ariko gara jolasean. Eta hala izan da niri ere batozkit txikitako oroizapenak, bai, gogora. Ez derako gogoan dut Ileski 6 urte bete nitueneko eguna. Gogor xamarra izan zen, ze bezperan, amak esan zidan. Antion, lotara, ze bihar zure urte betetzea eta handia egingo zara. Esatu nintzen 6 urterekin, izpilu horrera joan da, ama, enaizazi! Eta begira orain, sekulako ainaiz. Damosela gure gonbiatu, beze! Pasa gura! Ander eta Malen, Jon eta Laia, Sare eta Enaiz! Hau pasuek! Azte bikotea ditugun, lehenbizikoa, Ander eta Malen, Gabon, ondo? Bai. Bai, nondi gatoz? Andoainetik. Andoaindik, bikote fuertea sendoa zalantzari gabe. Non ikasten, Ander? Aita Larramendi ikastolan. Klasekideak zarete, Malen? Bai. Bale, LH bost? LH bost. Ze letra? D. B. D. D. Kontuz, D-raino ere iritsi garata, segurakoa. Ander, eskolan bai, baina eskolaz kanpo ere gauza askotan aritzen zara, zu? Bai. Adibidez? Antzerkia. Antzerkian? Eskola kirola. Kirolean? Eta arte marzialak. Arte marzialak erne, aipatu jazu lehen izen bat? Sensido jaguara. Sensido jaguara egiten du, Anderrek. Eta zer da hori? Mota bat judo, karate eta boxeoarena. Denak nazten dituzu? Bai. Beraz erne, gero erakusten ditu bat ere ingo diguta. Malen, zu berri zertan aritzen zara? Dantzan. Dantzan. Eskola kirolan. Eskola kirolean ere bai. Eta piztinan. Igiriketan, Eta ze estilotan zara trebea zu? Bizkar, edo krol, edo braza, edo... Bale, oso, ondo, bueno, hemen estilo guztia dira ongi etorriak zalantzari gabe. Ondo pasa bikote, bakizu esari oso polita ditugula, baina batez ere, helburua gaur, zoragarri aritzen hemen luzen. Ados? Bai. Ongi etorrita zorte hon, animo! Jon eta Laia ze moduz, neskak? Ondo. Jonen, nondi zatoz? Utrekutik. Laia zu? Ondarru. 10 urte. Bai. Bizok, bai. Eta zer zarie, lagunek eskolakuek? Bai. Bai. Bai, betidanik? Bai. Txiki-txikitatik lagunek? Bai. Ondo? Jon, ez eitxasuzuk? Baju, baleta, Jo. eta inglesa. Baina ingelesa ez asko gustatzen, Horpegia gatiz. Bai, ez ederra, baleta eta oso gogorra dalako, bai, oso politxe, ezta? Bai, Laia zupe bai. Bai. Zer eitxasuzuk? Baleta, Bai? telak, euskal dantzak eta antzerki. Jo. Telak eta hori zera, zirkoan eta ikusten den hori... Bai. Zintzilikatu, oipa. Zer ederra. Zer da gehien gustatzen zaizuna danatatik? Baleta. Bai, ze ondo. Bueno, Jon, ez intentzioarekin, zatozie dinot urduritasunak. Bueno. Bai, bada, usapurtxu bet, bai? Bai. Bai, ondo pasatu ez da, Laia? Bai. Eta albada sagiren bat irabazi? Ja. Hau paneskak, ongi etorri? Eta hirugarren bikotea, Sare eta Enaiz, kaixo? Kaixo. Ondo? Bai. Nondi gatoz, Sare? Laudi kastelat. Laudi ikastolako, klasekideak zuek ere? Bai. Klase berean. Ikasle honak zarete? Bai. Bai? Formalak? Bai. Zintzoak, seguru? Bai. Enaiz, irakasgai gustokoena zein da? Gehien gustatzen zaizuna? Patioa ezin da esan, Euskara... Gorputz eziketa. Begira, patioa ez soinketa. Ondo, Ez da bilu, bueno. behintzat. Sare, eskolaz kanpo zu zertan aritzen zara? Antzerkia, Zerkian? atletismo eta futbola. Guau! Eta atletismoan ze proba egiten duzuzu? Denetari. Denetik. Bai. Eta denetan ona, zalantzari gabe. Enaiz, zu futbolzalea bai? Kamisetagatik diot, edo? Pizka bat. Atletik futbola baino gehiago da, bizi filosofia bat, ezta? Zertan aritzen zara zu, Enaiz? Kars eta... Karretan aritzen zara? Guau! 10 urterekin ja, baina gidabaimena ez daukazu. Gidabaimena... Bai. Badaukazu ja, Jode, gero zenta bizkorrago bat, umeak. Kamioiaren abe bai! Dauka seguru bat. Segurua ere badaukazu. Zer da, eta umeak eramate ditut eskolara, ezta? Karretan eta hortaz aparte Enaiz, zertan? Saskibaloi eta pizka bat futbola. Oso ondo! Baina aurrena saskibaloia eta gerokoak, ezta? Bueno, bikote, ea puntu asko sartu ditugun gaur, ados? Animo, zorte hon! Eta ongi etorri guztioi, Bai. Sari! Tentagarriak. Sari potoloak ditugu, bat, 150 euroko kulturbonoa finalera iristen dana. Urrezko kulturbonoa be bai, urrezko galderaren erantzun zuzena jasota, eta guztia asmatuta... Irrizarri landen, familia osoaren zategon aldia! Irrizarri land! Segurakoa? Oarra be bai, badakizu gure gurekin bat egiten duzuela, eta aplikazioa izango dugu aste honetan be bai, aplikazioan be sari asko banatuko ditugu, baina berezia izango da, umeentzat sortutako aplikazioa izango delako, beraz, bueno, zeupe etxien alegin hori egin, eta etxeko txikienei utzi aplikazioan jolas egiten aste honetan. Guraso lehiak horrik eta ez dugu nahi, etxeko txikiei utzi, gomidatu honak,
publikoare bai, Doneztebeko gure lagunak hau bazuek! San Miguel eskolatik! Primeran? Ba guztia, prest biluzen, azteko, azte ederroni hasiera emoteko. Puntuak pilatzen azteko gogu, zuek? Bai. Barrastoz arrasto hasiko gara. Arrastoz arrasto, lehenengo taula, Andermalen zeuek hasiko zarete erantzuten, baina erreboteak daude, noski? Lehenengo arrastoa. Ezin baduzu lo egin, bera esna egongo da. Bota. Argia? Adibidez. Ez da zuzena. Jon Elaia. Bota zer. Probatu. Izarrak. Adibidez, oso no? Adibidez? Zuk bota lasai. Zare naitz. Panpina. Pista oso garrantzitsu bat. Animalia da. Animalioa behar du gordo. Andermalen. Oiarra. Ez. Na, eran eta ondo, Jon Elaia. Ontza. Zuzen! Osato! Jon Elaia, lehenitiko puntuak 90. Ondo. Ontza Hasi bera gara bezala. hurbiltzen. Erne, begiak ondo zabalduta. Bigarren taulan, zeuek hasi, Jon eta Laia erantzuten, eta lehenengo arrastoak dio, jatetxeetan asko eskatzen da. Ze eskatzen Jatetxeetan? zuie zuek, jatetxeetan? Frituk. Onak, Nik be bai. Buah. Zare naitz. Ogia. Ondo? Andermalen? Arraia. Arraia. Oso ondo? Tomatearen lehengusua da. Hamburguesi. Zare naitz? Letxuga. Andermalen? Gazta. Hamburguesarekin ederki moldatzen da. Hamburguesa baina... Jon Elaia? Bokadiu. Zare naitz? Ketchup. Ketchup! Oso da! Ketchupa! Lauro puntu zare naitz. Oso ondo! Zare naitz, botatzen zazuie? Ketchupa? Bai. Eta mostaza? Batxuetan. Bai, Ah, bueno, Eguntaren ondo. arabera, ez da? Erto, hirugarren taula, zeuek hasi erantzuten, lehenengo arrastoa. Ondo pasatzeko joan oi gara bertara. Parkera. Adibidez? Andermalen, bata zer. Vale. Mi luzera. Hortara etorri gara, oso ondo? Jon Elaia, Pistina. nork esan du ez dagoela gaztelurik? Gazteluak ere bai. Sare naitz. Atrakziotara. Esan? Atrakziotara. Andermalen, Disney. Disney. Jon Elaia, Aventura parki. Sarrilan, adibidez. oporretan gehiago bizitatzen dugu, danon eskura dau, oporretan gehiago bizitatzen dugu leku bat. Ondartza. Hori bai! Ondartza zuzena da. Lauro de puntu gehiago zen arkana jura. Bueno, hasi gara. Ando hainen momentuz punturik ez, baina lasai hortarako tartea badagota. Proba oso polita interesgarria dator, imintzioka hariko zaretelako, baina berezitasun batekin, ze kontzeptuak adirazteko mozorro batzuk ere izango dituzue. Ze ondo, bai, Beraz, magikoak dira. magikoak, Bai, oso lagungarriak, baita sortea ematen dute. erabili beraz mozorroak. Ander Tamalen, hartu lekua, Jon eta Laia bestaldean. Ia, kontzeptua ikusiko ditugu, eta gero mozorroak aukeratu. Aukeratu mozorroak. Ja ba, Malenek zer, Anderrek zer. Eta hasi, lehenbizikoa. Torri, Jon Laia, zer da? Payasoa. Ba, bai, oso ondo, oso ondo? paiazoa da. Ander, Bigarrena. Hor. Untxia. Untxia, bikain. Eta hirugarren erako biak egin behar duzu, Hartu nahi duzuena. bai egi. Baina bizkorre, Mozorrori gabe bestela hasi. Hor. Bai? Mediku eta pazienti. Ez da medikuta? paziente bestea. Bata medikua eta bestea da. Enfermeru. Bai, Oso ondo, erizaina. oso ondo. Hartu leku, Zemuz? Ondo, ez da? Bai. Nabaritu da hor antzerkia eta bestelako zaletasunak. Hemen oso aktore honak diela, badanak asmatuta, 60 puntu bitaldean zatago zuek.
Jon eta Laia, zuek balet dantzariak, beraz gorputza astintzen ohituta zaudete. Bai. Ez da? Ba, hartu lekua zuek ere, sare naiz bestaldean. Sandakoa, ikusi kontzeptuak eta mozorroren batek lagundu badezake, ba aukeratu. Hortxe dituzu, Bai, ari gara pentsatzen. Eta aukeratu mozorroa, hori da? Eta hasi? Ia, lehenbizikoa. Argina. Oso ondo. Untxia. Ez? Arratoia. Xagua. Xagua, hori bai, Oso oso ondo. ondo. Eta hirugarren abion artean egitekoa. Bai? Bizkor? Ados? Zuaitza. Sare naiz. Maitxa. Jarri Etorri aurrean, apurtzu aurrean. etor. Bere ere ikusteko, hori da. Nortzu dira? Sare naiz, nortzu dira? Gina. Baleteko dantzaria. Ez. Zer da Jone? A ber, zer jaten du horrek? Txikia. Txikia? Bai. Asua. Ez, Bai. baina zer da? Zer da? Txikia dona zer da? Arratoia. Ez. Eta bestiek zer egiten du? Oh, Zukaldatzen. ez. Bestik egiten du dantza. Zagarraian. Ah! Lástima. Hartu leku ez. Txikia, ipotxa bat. Eta besti, edurne Eta zuri. beste edurne zuri. Bai, elaia faltatu, dantza eta zagarra jan eta. Bueno, beste bizek bai, oso ondo, 40 puntu. Sare, nahi, zuek ere prest? Bai. Bai, hartu lekua ba, Ander eta Malen bestaldean. Ba, beste hiruko bat behar duguta, Animo bikote. Hortxe dituzue kontzeptuak, ikusi. Aztertu ondo. Mozorroren batera bili nahi baduzu aukeratu orain. Bai, ja. Eta hasi, bazen? Ja, lehenbizikoa. Sare, oso ondo, hartu leku aurrean, hori da. Txoia. Zer da? Arranoa. Ez, Usoa. ez. Zer da? Erlea. Bero. Malen, beste bat. Eulia. Hori bai. Oso ondo. Apa naitz. Apa, Oso ondo. Bakeroa. Bakeroa. ez da bakeroa. Polizia. Ez da ere. Oso ondo. Lapurra. Ez? Xu. Superheroia. Bai. Bai, zein? Batman. Bai. Oso ondo. Hirugarrena. Hartu nahi baduzu nahi sare, mozorroa. Bai, oso ondo. Txanagoritxe eta otsoa. Oso ondo. Hartu leku, oso ondo. Ondo, Oso ondo, haupazuek. Eta- Taldelan oso ona. Ikusi diote naizi superheroi aurpegi oso serioa Ja. zeituan, Enaitz izango zinake, superheroi bat? Bai. Bai, ez da? Da lagundu jendeari eta... Igual bazara, eta ez dakigu. Kontuz. Autoa badauka, ja. 70 puntu, haupazuek. Eroglifikoetara goaz. Ander Malen, zeuekin hasiko gara. Etxerik eta eroglifikoak ikusten dituzuenean ze moduz, Malen? Ondo. Ander, ze moduz? Ondo. Beldur barik? Beldurrik ez. Danak asmatzeko gue. Ander Malen hau pasuek lehenengo eroglifiko bat dio, denpora. Irakasleak pasatu digu. Ze ikusten da? A. Bai, Ia. bai, Sua. bai, Sugandia. ez, A, A. zenbat? Bi. Bale, da gero? Abi? Sua. Abisua. Abisua? A, zenbat, bi ikusten ditugu. A, bi, sua. Osando, abisua. Bale. Zerako, abisua, gaur patiotik oso berandu bueltatu zarete. Bertatu zaizu horrelakorik? Bueno, Ez, gu ikasle fina gara. patiotik berandu itzultza masari zigortu? Edo ez? Ah, bale. Bronka txiki bat. Bronka txiki bat, ondo, Ander. Baina ez dugu serio hartzen, Ni askotan zigortu eta goten nintzen arrazoi horraitxik. Orain ez, orain bronka txiki bat eta listo. Hobeto, bale. Bigarren eroglifikoa, denpora. Araban, irakurri dut. Lea. Bai? A. Bale. Esan duzu Malen alderantziz. Ze lea nahi dugu? Alea. Alea. Oso ondo. Guazeneko pertsonaia Lea eta daukagu Alea eta Belea. Da guk nahi duguna A da. Alea. Irakurri dugu. Oso ondo. Araban irakurtzen baita, Ander eta Malen oso ondo, bitik bi, 100 puntu. Oso ondo. Jon eta Laia zer, eroglifiko batzuk, nahi zile? Bai.
Jon, ezer, gustatatzuz? Bai. Bai. Ba, esmatuko ze, Guazen, denbora, lehenengoa. Ezaugarri hori ote da. Ze ikusten da? Komune. Bale? Eta bestia zer da? Ama. Bale? Ama. Komun. Komune non? Esan zu? Komunean. Ez, hasi? Ama. Aman? Komunean. Aman komunean. Bai. Ondo! Komuna aman. Aman komuna. Bai. Aman komunean, bueno. Zuen ezaugarri eman komuna da, balet dantzaria zaretela, esaterako. Claro. Ondo? Hau parezkak, bigarren eroglifikoa denpora. Zurekin egongo naiz? Ze ikusten da? Ze kirol da? Soka. Ze kirol da? Sokatira. Bale, ze zati behar dugu? Tira. Bale. Betirako. Bikain! Bikain! Soka ez dugu behar, tiro bai. Eta irakurtzen azten gara, betirako. Kokordia, betirako, bikain. Zuek lagunak betirako? Bai. Noski, 1 puntu, ondo! Betirako, Zareta naitz. Bueno, iguale naitz, ja, superheroi bat alez, eroglifikoak Bai, ba. badaki erantzuna ikusi aurretik. Horren besterako ez, igual. Baina, igual botere batzuk baditu Ikusi zu, dugu ze superbotere dauden hemen. Zare naitz, sorte hon, lehenengo bat denpora. Eskerrik asko. Nor da bestiaren? Ze ikusten da? Kotzea. Kotxea. Bestera batera. Horia. Bale, eta kotxea bestera batera. Horie. Ez, horia bai, kotxea bestera batera. Kotxea, Autoa. auto? Horia. Horia. Bale, egin iragiketa. Egaitxe galdatu? Auto? Hori. Autorea. Ai. Auto horia. I egaitxe galdatzen du, autorea. Bai. Ai, bale. Segundu bat behar izan dugu, Horrelako auto daukazuzuk, nahiz? Ez, polita ba. Kar bat, esan du. Egia Ze da. kolorera, zure karra? Gorri eta beltza. Ze politxe. Motorea, Ondo. Bigarren eroglifikoa. Guazten denpara. Ordenatu liburuak. Palak. Bale, ze ikusten da, ze letra da? A. Non? Pala. Palean. Palean. Zenbat pala asko? Venga. Hiru. A? Plurala? Apalean. Apale? Ak. Apale? An. Apale? An? Apale? Apaleak. Plurala? Apaletan. Venga, apaletan. Apalean, plurala apaletan. Osondo, ordenatu liburuak apaletan, bale? Logela eta ondo ordenatuta daukagu? Bai. Liburu guztiak apaletan? Bai. Seguru? 50 puntu ere bai, ondo bikote! Oso momentu interesgarria orain, miluzeko eskua datorreta. Aritzen zarete ondartzan indusketa lanak egiten ondar artean altxorren bila eta... Bueno, batangerako zerbait egingo dugu orain, komodinaren bila abiatuko Oso gara eta. ondo. Miluzeko eskua, Ander eta Malen, lehenbizikoa. Zuentzat, Erne? Zurekin batera. Beira, ja pista bat bada hori. Lehenbiziko galdera. Zertan ari da June, gure laguna? Zapata garbitzen, hortza garbitzen, erratza pasatzen edo Hortza azazalak. garbitzen. Hortza garbitzen. Osondo. Egunean zenbatetan? 3. Bai, Bai. Honipe bai, Zuri eukitzeko. Hori. Bigarna? Zein da Zuberoako hiriburua? Biarritz, Baiona, Maule Lextarre edo Donibane Garazi? Maule Lestarre. Oso ondo. Ondo. B batzuk? Eta aurrera. Zein futbol talderen ereserkia da honakoa? Atletik, Osasuna, Reala edo Alabez. Atletik. Atletik? Errebotea? Jonelaia? Alabez. Errebotea, Sare Naitz? Osasuna. Osasuna? Oso ondo. Bai, ondo. U batzuk. Ari gara pixkanaka, Ander Malen. Zenbat kolore ditu ostadarrak? 6, 7, 8 edo 9? 7. Zen... Ze politxo ostadarra, Bai. Bai? Esaldia ere polita, ari da pixkanaka askatzen. Zuek ere Erne,
Zein koloretakoa da Nemo arraina? Urdina, arroxa... Laranja. Hauek aukerarik ere ez dute behar, E letra agertu da, eta Erne, ETS taldearen Zurekin batera abestiaren zati bat da. Abestia ezagutzen duzue? Bai. Zurekin batera, abesti horren zati bat dago hemen ezkutatuta. Probatu nahi duzue? Askatu nahi duzue? Ez. Oraindik ez? Ez. Segi balanean. Zer ezkutatu dugu irabazi arte telesailaren abestian? Aragia baino gehiago gara, lauen geruta bost Pasapizti. baina gorrotoak. Lauen geruta bost Ikustezu, male? Irabazi arte? baina gorrotoak. Oso ondo. Zuek ere segi lanean, Irabazi arte hemen. Probatu nahi duzu esaldia zein ote den? Zurekin batera kantuan. Oraindik ez? Ez. Beste galdera bat? Ze lurraldetan dago Anboto mendia? Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian edo Lapurdin? Bai? Bizkaia? Oso ondo. Ze polita dan gure Bizkaia. Dotorea, oso. Ze polita Anbotoko I letra. doma. Hori ez da ETS. Ez, hori Ez. klasikoa dagoa, ez da. Hori da. ETS-ren kantua. Oraindik ez, Ez. Aurrera ba? Nola ditu akerrak adarrak? Okerrak. Ta dena segidan esan da? Akerrak adarrak Akerrak ditu. adarrak okerrak ditu. Arina, barina, umalen. Akerrak adarrak okerrak ditu. Ondo, ondo. Ondo? Eta esaldiak zer dio? Zurekin batera. Abestia zautzen duzu? Bai, za? Zuek adi errebotera asmatzeko, Eta hor dagoenarekin? Zabalduko ditugu begiak besarkatuz gure arima. Morraka txiki bat egin du. Bai. Jabetu zarata, Malen? Bueno, segi aurrera. Zein ez da hitzen sinonimoa? Berba, solas, ele edo apika. Solas. Hori bada. Apika. Ondo. Eta askatzeko aukera zuek ere? Bai? Zabalduko ditugu besoak besarkatuz zure arima. Zure arima, hor beste akatxua de onda, ba? Zetak egon die, iak egon die. Erne, azken erronda. Ander, Malen. Zein da ezpeletako jaki ezaguna? Opila, piperra, txorixoa edo gazta? Ezpeletako? Ander, Malen? Piperra. Bai. Oso ondo. Eta orain, akatxik egin gabe, Ia, ondo, Nola dio esaldiak, Malen? Zabalduko ditugu besoak besarkatuz gure arima. Hori bai? Oso ondo! Komodina zuentzat, Ander, Malen! Banatu dugu komodin bat, beste bat banatu nahi dugu. Jonela, jazta ez da ergertatzen bigarren eskua zeuena dalako. Eutxi, puntua eta komodinari. Ume gezurti batek esana. Esan zu inoiz guzurrik? Bai. Ondo, bueno. Bai. Lehenengo galdera. 15 ikasle eta 2 irakasle zarete gelan. 3 ikaskide ez diretorri. Zenbat zaudete? 14, 15, 16, 17. 14. Oso ondo. Matematiketan. A letra. Zer esan nahi du? Uraza hitzak. Zer da uraza? Urrotza, buruzagia, letxuga bat edo lakua? Letxuga. Oso ondo. Gustoko duzu, Ez. Hamburguesa hobeto, ez da? Ez. Bai. Ze letra? Entzun hau. Zein da txirularekin entzun dugun kantua? Xalalarrik irriki, pintxo-pintxo, txori txiki bat aldapeko sagarra. Txori txiki bat. Txori txiki bat, negarrezari Da, da. badakizu jotzen txirularekin hau? Bai. Zaukagu txirularik hemen? Bueno, lortuko dugu bestela, Baiek, hau, kanta hau! Ba, txirula ba lortugu, Laia? Ez. Orduan ezakigu. Beste galdera bat.
Ze ordu da Parisen, Euskal Herrian, 9 direnean? 9. Ondo. Egon zari Parisen? Ez. N letra. Ba, normalean ez da umen platerik gogokoena izaten, hemen eskutatuta daukaguna, hori da pista hasi lanien, danok. Bateko orduan. Jon Elaia, beste galdera bat. Nola du izena, Izaro eta Mikel Urdangarinen kanta honek? Lagunena, errefusiatuena, bidaiariena, amonarena. Errefusiatuena. Oso ondo. Bi ahotsetara erantzun da, oso ondo. Ume gezurti batek esana, ze esango zuen ba? Askatu edo beste galdera bat? Beste bat. Ba, beste bat. Zer esan nahi du Mauleko haur batek pastiza? Hitzarekin, pastela, dirua, hartzaina, pastorala. Dirua. Ez da dirua. Sare naitz. Pastela. Oso ondo. Ufe goxoa. Sare naitz, askatzeko aukera dukazu, G batzuk agertu dira hor. Ez. Horendik ez. Bueno. Jon eta Laia ari dira. Entzun, hau, ze instrumentu, entzungo dugu? Ze izan da, klarinete bat, trompeta bat, adarra edo txirula? Trompeta. Oso ondo. Bikain. Zetak ere bai. Askatzeko aukera? Probatzeak ez du zigorrik, Jon Elaia, Ez. Horendik ez, beste bat. Ze kontinentetan bizi dira zebrak? Europan, Asian, Amerikan, Afrikan? Afrika. Oso ondo. O letra. Jon Elaia, Nik entzun dut zerbait lehen Ni be bai. eta ondo ari zarete, eta ondo zabiltzie, Probatu. Venga, bota. Jantokitik gehien gustatzen zaidan. Zer? Zuen zaidan? Jantokian zegoten da. Ui, bortxe. Beste aukera bat. Zenbat alde ditu hexagonoak? 3, 4, 5, 6. 6. Ondo? Venga, pentsatzeko beste aukera bat. Zeote da hor. Zutatu da dagoen hitza. Jantokian egoten da. Beste galdera bat, azkena adidanok. Venga, orain bai. Zer da inki hanka egotea, haserre egotea, gaixorik egotea, zalantzan egotea, gozez egotea? Zalantzan egotea. Oso ondo. Venga, ele horrekin bai. Jantokitik gehien gustatzen zaidan platera legatza da. Oso ondo. Ondo, ikote! Oso ondo! Komodina. No, beste bikotek lana fin egin dituzte, sare naitz. Zuek ere bai, Zuen eskua, hauxe, 3. Erabakitzeko orduan. Zer eskutatu dugu bulegoren zure begi hoiek abestian? Zure begi hoiek, nire mundua ekaitzik bortitzen etorrita ere. Zure begi hoiek nire mundua postasunez betetzen dute, apurtuta uzten dute, hankaz gora jartzen dute edo maitasunez betetzen dute. Postasunez betetzen dute. Hankaz gora jartzen dute. Nire munduan Hankaz gora jartzen dute. Oso ondo. Te batzuk? Ondo, sare naitz. Aurrera. Herri hauetatik zein ditu biztanle gehien? Baionak, Iruñeak, Barakaldok, Irunek. Gehien, zeinek?
Iruña. Oso ondo. Oso ondo. Batzuk? Eta horrela? Zer entzun dugu? Auto baten motorrapurtua, txakur bat aserre, lehoi baten horroa edo gizon baten zurrungak. Lehoi baten horroa. Atletikeko lehoia? Nik ez dut ondo gizon Nola egiten du? baten... Nik ez dut gizon baten zurrungak olakoek. Abai, Zuek? Zuen aitak? Zurrungak egiten ditu? Ez. Eta amak? Amak inoiz ez da iristen aitaren zurrunga dezibeliora. Inoiz Hori ez. ezin da gainitu. Bueno, aurrera, sare naitz. Zein ez da aritzen pilotan? Jon Plazaola, Inigo Bikuña, Aitor Elordi edo Jose Javier Zabaleta. Hoetako bat ez. Zein ez da aritzen? Jon Plazaola. Ez da aritzen. Pilotari planta badu, Bai, itxurona, Horrelari planta dauka, bai. Bueno, erabakitzeko orduan... Ari gara, pizkanaka zein egingo dugu, ezta? Aurrera ba. Goazeneko ze pertsonaia ari da kantuan. Iluntzean uraren ertzean, errainu baten argian, ene maite diotz jolasean, olatu zipristin artean. Matxinetanoa, Lea eta Urtzi, Bosko eta Saioa edo Aner eta Garazi. Matxineta noa. Oso ondo. Apa zuek. Kabatzuk. Eta azalpena dio, zerbait edo norbait aukeratzeko orduan abestu ohi den kanta da. Kanta bata. Bueno, aukeratzerako orduan abesten den kanta bat. Aurrera egingo dugu? Bai. Hauetatik ze planeta dago eguzkitik urrutien? Artizarra, Saturno, Neptuno edo Jupiter. Neptuno. Oso ondo. Otzotzotzotzotz dau Neptuno. Oso ondo. Ari zarete? Ikusten duzu zerbait? Ez, jarraitu. Bueno, aurrera. Ze musika nota da hau? Re, si, do edo sol? Sol. Sol? Si. Bai. Oso ondo. Ele. Erabakitzeko orduan abesten den kantu bat. Ander Malen? Horitik ez? Ez da ikusten. Ze osagai ez da beharrezkoa gazta tarta bat egiteko? Txokolatea, gazta, azukre edo arrautzak. Zein ez da behar? Txokolatea. Oso ondo. Erabili daiteke, baina... Gazta tartan? Botatzen da, Batzuk dira. Ez. Bizio gehiegi hori. Ez. Bai. Apurtzen du Gehitxo, ja bai. gaztarena. Jarraitu. Jarraitu, Jarraitu gehiago nahi dute. Zein ez da alai hitzaren sinonimo bat? Alegera, pozik, betargi edo pozoi, zein ez da? Pozoi. Pozoi. Zaren nahi txalegintzen hasi behar zarete, azken galdera Bai. bakarrik daukagulako, Abesti bada, erabakitzeko orduan erabiltzen da. Badakigu. Bai? Nola dio? Lepotik, behera, kutsuna, kanpoko, neska, mutil, tuntuna. Kanpoko? Mutil, neska, mutil, tuntuna. Baina kanpoko esan dugu, Kanpoko eta ezin da hor A bat izan. dago. A bat dago. Venga, azken aukera orain bai, Hori izan da akatsa, bestela ondo, Ze koloretakoak dira Mickey Mouseen oinetakoak? Gorriak, berdeak, horiak edo urdinak. Horia. Oso ondo. Orain. Zare eta naitz oso ondo irakurri astiro. Venga, guazen astiro. Lepotik, behera. Entziatzen ari dira. Bai? Lepotik, behera, kutsuna, kanpora, neska, mutil, tuntuna. Dona, katona! Oso ondo! Komo duina zuentzat! Haupa zuek! Ondo. Talde bakoitzak bere komodina eskuratu du eta markagailua pare-parean. Ia zabortatzen da, markagailuak 500 puntu eta komodina andoainen 5
Jarraitu ondarrun, 580 eta komodina Laudio. Ander Malen apurtxu bategatik atzetik. Baina edo zer gerta daiteke, hemen puntu asko gordetzen dituelako panel bakoitzak. Prest, erantzuten hasteko? Bai. Lehenengo errondan jakin nahi duguna da, zuek, ezurrak dira. Bai. Umeroa, kubitua, silborra, mihia, bizkarrezurra, femurra, tibia, peronea, behazuna, erradioa, saietxak. 11tik 8 zuzenak dira, 3 ez. Ander Malen, ezur bat? Bizkarrezurra. Oso ondo. Jon Elaia. Zaietzak. Zaren ait. Peronea. Hanketan dagoen ezurra. Ander Tibia. Malen. Peronarekin batera, ondo. Jon Elaia. Kubitua. Besoan, besaurrea Zareten osatzen du. aitz. Femurra. Izterretan, ondo. Ander eta Malen. Umeroa. Esa ezurra. Jon eta... Erradioa. Komo inik erabiloa, eh? Badakiguta? Bai edo ez? Oso ondo! Bai. 150 puntu Jon Elaiakoentzat. Oso ondo! Bigarren errondan, Jon Elaia zerbek hasiko zarete erantzuten, jakin nahi duguna da, enaitzadi, superheroiak dira. Batman, Spiderman, Superman, Hulk, Thor, Iron Man, Bambi, Wonder Woman, Jack Sparrow, Wanda Maximoff, Garfield, katua. Batman. Zaren aitz. Spiderman. Ondo, Superman. kapa gorrita guzti. Wonder Woman. Zareten aitz. Hulk. Berdea, oso ondo. Ander Malen. Thor. Bere mailua. Jon Elaia. Iron Man. Zareten aitz, azken aukera. Komodina. Komodin erabili. Bada espada. Superkomodina. Noski, Wanda Oso ondo! Maximoff. 150 puntu zaren aitz. Hirugarren errondan adi, barazkiak dira. Zaren aitz, zerbek hasiko zarete erantzuten. Kalabaza, piperra, berenjena, tipula, baratxuria, mangoa, porrua, zainzuria, zerealak, eskarola, guaiaba. Kalabaza. Kalabaza. Ona, enaitz, kalabaza? Bai. Bai. Gurean, ona. Ander Malen. Porrua. Oso ondo. Jon Elaia. Baratxuria. Berto. Berenjena. Morea, ondo. Ander Malen. Tipula. Eta malkoak. Jon Elaia. Piperra. Kolore askotakoak, ondo. Zareten aitz. Zainzuria. Ander eta Malen zuzen bat eta komodina dago, edo badakizuie. Komodina erabili igual. Erabiliko dugu, komodina? Komodina. Komodina. Eta eskarola erakutsi dugu, 150 puntu. Babakoitzak taula bat eskuratuta, alde berdinekin geratu Bai. gara. 650 Ander eta Malen. 750 Jonek eta Laiak. Zaren aitz 750, oso ondo. Dena garitu gara eta oso fin, baina bikote batek etxera joan behar Ander eta Malen. Zuei tokatu zaizue, baina erne opari mundiala dauzkagu da zuentzako. Ze moduz, ibili zarete? Ondo. Ondo. Bueno, Malen, ze izan da honena, miluzekue? Zuek ezautzea. Ze ona. Hori ez bada opari bat, ez da, Ander, zu zer diozu? Ander, Berdina. Berdina, Ba, plazerra gurea, segulakoa. Eta oparitan, etorri hona mesedez. Miluzeko motxila, toalla. Jarri, kantintu gara. Apa, Malen. Bikote, zoragarri, eh? Eskerrik asko. Esker, Apa, dando mila mesei. zakondoin. Final aurrekotan, Jon
eta Laia batetik, Sare naiz bestetik. Lanak oso fina egin da, Oso ondo, puntu asko, Pozik, Jone, Laia? Bai. Bai, jala saitu gara pixka bat? Bai. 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 Sare naiz zuek zer diozu, Ondo, ja. Bai, ez da, atera ditugu superbotere guztiak. Orain, botere gehiago ere beharko ditugu. Dakizu ze proba bat horren, ez da? Bai. Bai. Nola du izena? Sokatira. Sokatira. Bueno, puntuz berdinduta iritsi gara, beraz, eskubitan gure eskuinean dagoen bikotea, Sare naiz zuek hasiko zarete, erantzuten. Erantzuten lehenak zuek, ados? Bai. Bartu lekua, sokatirara goaz eta. Sare naiz, denbora. Zein da hot dogaren osagairik garrantzitsuena? Saltxitxa edo hamburguesa? Salsitza. Zuzen. Zein da Ingalaterrako hiriburua, Londres edo Manchester? Londres. Londres. Beti eguzkira begira egoten da, zer da, katua edo eguzkilorea? Eguzkilorea. Eguzkilorea. Zein da Kainakai abeslariaren benetako izena, Irati edo Iratxe? Iratxe. Iratxe. Zenbat metro dira, 8 kilometro, 8.000 edo 800? 8.000. 8.000. Ze kontinentetan dago Saharako basamortua, Afrikan edo Asian? Afrika. Bai. Zein da Amerikako estatu batuen laburdura, AEB edo AEK? AEK. AEB da zuzena. Zein kiroletan aritzen da Mikel Oyarzabal, futbolean edo errugbian? Futbolean. Futbolean. Norekin abesten du ETS-ek gu geu garen abestia? Sunek ala Izarok? Sune. Sunek. Zenbat silaba ditu txakurra hitzak? 3 edo 4? 3. 3. Lasterketa batean, bigarren aurreratzen baduzu, zein postu hartuko duzu? Lehena edo bigarrena? Lehena. Bigarrena hartuko duzu. Ze esaten dio zozoak beleari? Ipurbeltz edo burubeltz? Ipurbeltz. Ondo. Abestiaren arabera, zer dira Pirritx eta Porrotx? Irrien lagunak edo garrasien lagunak? Irrien lagunak. Irrien lagunak. Bost aldeko poligonoari nola deitzen zaio? Pentagonoa edo dekagonoa? Pentagonoa. Pentagonoa. Ondo. Jarraitu abestia. Aldapan bera, saltorik salto edo auzorik auzo? Auzorik auzo. Auzorik auzo. Ze animaliak esnagaitzak kantuan, goizean goiz, oilarrak edo basurdeak? Oilarrak. Oilarrak. Zemendi da Euskal Herriko altuena, Hiru Erregen Maila edo Ezkaurre? Hiru errege mailak. Do. Non zaude Guggenheim Museoan bazaude? Bilbon edo Donostian? Bilbon. Bilbon. Zein hiritan bidaia dezakezu metroan? Bilbon edo Iruñean? Bilbon. Bilbon. Ze elikadora mota dute behiek? Belarjaleak edo aragijaleak dira? Belarjalea. Ondo. Non dago Iruñea? Nafarroan edo Araban? Nafarroan. Ondo. Zer botatzen zaio arrozari laranja hori kolore hartu dezan? Kurkuma edo azafraia? Denbora, bai. Zer sokatirona, neskak, ze ondo? Ederto? Laia oso ondo? Baina badakizu gamen denporie Bai ba, eta alde erantzun batera aurretik bestera. ja iritsi da. Ze moduz, Jone Laia? Ondo. Ondo. Miluze zer? Zelan pentsatzen zenuten zuek etxetik eta gero zelan izan da hau? Ondo. Diferente. Bai, ez da? Ezberdin, ez da? Bai. Hemenik aurrera, klaseko lagunei ere, etxetik ikusitakoan esan, gu horri izan ginen, Eta lanak oso fina egin genituen gainera. Bueno, posik, Laia eta Jone? Bai. Oso ondo, gu bai, zuekin egotigaz, Eta paritxu, Eta paria ditugu, zuetzat ere noski. Iupa. Txalo bero bandezez. Bikote hau, Laia hartu. Zemar gauze, ia. Jona zuretzat, zuzen do. Laia oso ondo, Hau benezka! Ezberdin artearik. Ondo izan. Hala. Finalean gara. Aste berezia, etxeko txikien egin jolasean ari gara, eta gaur abilenak finenak. Sareta naiz, zorionak. Oso ondo? Aipatu dugu superbotereak bagote zen dituzten eta azkenean hala izango da, Pozik? Bai. Azte bestea, finalera iriste utxagatik, aste honetako final berezira sailkatu zarete. Oso Hori ondo. badaukagu. Bestalde, eta Erne, finalera sailkatze utxagatik, kulturproduktuetan gastatzeke 150 euroko bonoa daukagu. Ia da! Hori seguru. Hori seguru! Urrezko galdera asmatuko bazenute, urrezko bonoa ere bai, 200 euro dakartzana. Eta amaikakoa eta urrezko galdera zuzen erantzun da, Erne. Adidanok! Familia osoaren zat, Irrizarri Gandera joateko zarrera. Ukain! Haze sariak, eta haze saria
Gure publikoa ere Doneztebeko laguna, Baziurek. San Miguel eskolako ikasleak. Oso fin, Zarete naitz, oso ondo esan dugu Laudiotik, etorrita, bikotea, naitz, saria irabazi nahi ezta? Irrisarri landera, aventura sali ezala? Bai, aventura eta gustatu bai, oso ondo. Bueno, esan dugu, eskolaz kanpo eta gauzazko egiten dituzuela, trebeak zarete formak irudikatzen? Bai. Beharko, zarete naitz. Entzun, etxeko egingo diegu oharra, bestak beste, gurekin bat egiteko aukera izango dutelako aplikazioaren bidez, eta oharra etxeko nagusiei beba, moldatuta ditugulako, aste honetako aplikazio edukiak, gazteenek gurekin bat egiteko, eta eurentzat, gustatuko litzai guk eurei sariak emotea, eta eurak saritzea, beraz, etxeko txikienak gonbidatu, gurekin parte hartzen. Zare naitz, sorte hon. Karratuak dira. Karratuak izan ohi dira. Denbora. Erleabia karratua bai edo ez? Tenis pista bat? Bob Belakiren aurpegia. Sake taula. Manga. Diamante kometa. Telebista pantalla. Moldeko ogi xafla. Boxeo ringa. Ostruka arrautzak. Elur maluta bat. Karratua da bai edo ez? Egiaztatu egingo dugu. Amaikakoa jarri eta bi akats bakarrik. Karratua kontuan izan, lau aldeak berdinak. Lasai alakera egin, Egin, egiaztapena? Lau akats. Zuzendu dituzuenak? Errepasatu ondo. Egiaztatu igual? Aber, segertatu den? Bi akats. Egin bi aldaketa. Zarete naitz. Zemuz? Ondo. Urrezko galdera, zuek. Jatekoak dira bi, denpara. Zemuz? Ondo. Ondo? Urduritasunak? Zeren naitz, orain saria jarri gara, orain saria daukagulako jokoan. Bueno, badakizu, 150 euroko kulturbonoa badaukazuela, finalea iristearren, baina guztia zuzen izan beharko genuke Irrisarri landeko saria eskuratzeko. Zer dauzkagu, behatzak gurutzatuta? Bai, badezpada. Zorte honaren superboterea da hori. Bueno. Karratuak izan ohi dira, hori da galdera. Esan dugu, erlea bi bat, manga, diamante kometa eta lur maluta bat ez direla. Zuzena da? Ondo, erlea bia, obalatua izan ohi da, manga ez da karratua, laukizuzenak izan ohi dira komikiak eta diamante kometa, errombo formakoa, eta elur maluta izar formako kristal zoragarria. Oso ondo? Ikusten duzue marrazki bizti honetan, Bob Belaki? Bai. Zuen laguna da? Eta zer dauka, aurpegia karratua? Bai. Bai? Halako zea du, bai? Oso ondo? Boxeoko ringa. Enaitz, zer da? Karratua. Bai?
Bai? Bai. Oso ondo. Moldeko ogia. Enait zuk txorizoarekin, txorizo pamplonarekin. Edo ez? Bai. Enaitzek dio, nahi duzuena, baina hori karratua da. Baina hori karratua da. Bai. Karratua da? Bai. Oso Baten bat igual sakean ibiliko da. Nik Biak uste batera, ikusten sakea egiten biak batera. Edo ez, sakea egiteko konzentratuta egon behar da. Badakizu zuen jolasten xakean? Ajedrezian, ibiltzen zarie? Bai. Nire lenguzuela erakutsi zian, baina... Aztu egin zaizu. Ez, Ja. Enait, zu bai? Bai ba. Eta sakeko taula karratua da? Bai. Seguru? Bai. Ondo, karratu zuri beltzez osatua, ondo. Karratua. Telebista pantalla, gero hemen telebisten arabera. Zuek zer daukazue, telebista moderno bat etxian edo zar bat? Moderno. La pantalla zer dauka, fina, edo ipurdi handiarekin. Fina. Fina. Bueno, es que da como... da raroa. Arraroa da, saren etxeko telebista arraroa da. Queda como lan eta geratzen dauka como abultatuta. Baina ez dago dide, ja bederatxiron laurogeita Hori ez. boste. Ez berriagoa da, ez da? Igual nire amonan etxekue bai. Karo, hemen formak aldatzen joan direlako. Telebista pantalla. Karratua da? Bai. Lauki zuzena da. Lauki zuzena izan hori da. Tenis pista eta aldatu duzue, ondo aldatu ere gero berriz ere baiezkoan jarri dugu tenis pista ere lauki zuzena izaten baita. Eta ostruka arrautza ez da karratua, Olioarena baina handiagoa, baina forma obalatua honek ere. Sare eta Enaitz, esango dizuet, besteak beste, asteko finalistak zaretela hori sekulako saria da. Irrisarri landera ez dugulako osatu, baina 150 euro kulturproduktuetarako bai. Urrezko bonoa irabazteko aukera, urrezko galdera asmatuta. Eta 150-tik 200 igoko ginateke. Bakizu esama liburu, eta esama disko, eta esama gauzatxu. Eskuratzeko aukera. Sare Enaitz. Moldeko ogia, pista bat eman dugu. Moldeko ogia... Osagaiak ere aipatu ditugu, eta? Bai, jan duzue inoiz. Jakin beharko genuken orain da, ostruka arrautza jaten bada. Edo jangarria bada. Honen arabera eskutatuko genuke, urrezko galeren erantzun zuzena. Zalantzak Enaitz. Zer Enaitz? Badakit. Zer? Ez jatena. Ez da jaten? Eta zer da jaten dena? Barrukoa. Barrukoa. Ah, bueno, bai orduan jaten da. Hala ere zuzena izan daiteke. Beste aukera bat orduen, sake taula ez da jaten. Hori Ez da badaki. komeni. Ez. Elurra, bueno, Fresko. Erlea bi bat ere ez da elikagai oso komendagarria. Propolia izan dezake, Ba, ez bueno. dakigu. Zer gertatu den? Bai, ostruka arrautzaren barrukoa jan albada, agian saria irabazi dezakegu. Sare eta Enaitz, moldeko gixafla ostruka arrautzak jangarriak dira, erantzuna zuzena da, eta urrezko bonoa eskuratuko duzu,